Juan Mari Garin. Beaz, izurkindarra dugu, 1958an jaiozan, eta, urte luzetako ibilian, hainbat eta hainbat marka ditu. Batzuk esatearren, Behobia 3 aldiz irabazia, Euskal Herriko txapeldun krosean 4 aldiz, Txindokiko igoerako errekorra daka, 33 minutu eta 34 segundu, batek ondu nahi baldin badu, pistako markare bai, 10.000 metrotan, 29 minutu eta 30 segundu, eta zezen plazari bueltaka ibilitakoa da, 100 buelta, 31 minutu eta 15 segunduan dauka errekorra. Hortik aurrerako beste hainbat ere bai, gustu duenak galdutzea besterik ez dauka. Eta beste gabe, Andres Aristi, karrerako antolakuntzan izenian, emango dizkio, plakak, lehenengo zenbakia daukan dorsala eta kartela. Txalo bero bat! Hori, egiten giruak, animo handia behar du hemen gaur beti gora bitzeko, eta bintzat, eman nahi zuet, nire esker beroena, Larrauko herriari nirekat akordatzeatik, eta, hau beti niretzat kontarri da, eta eskerrik asko guztioi.